Zergatik da importantea test hau. Bueno, ba, zerbait arraroaren berri ematen digulako. Ezta? Ze, zuri kontatzen badizkizute hiru erregela hauek, bi emakume agertu euren artean hitz egin gizonezkoa ez den zerbaiti buruz, esango zenuke, bueno, egongo dira asko, ez? Egon gehienak, gehienetan, eta konturatzen zara, ezetz, ez dela horrela, ez direla gehienak, gehienetan kontrakoa ematen dela. De hecho, Suedian bazegoen zinema bat, bakarrik jartzen zituenak pelikulak, Bechdel testa pasatzen zutenak, eta oso pelikula gutxi jartzen zituzten. Bai. Bueno, ba, zerbait arraroa badagoen seinale da, diagnostiko bat egitea albidetzen diguna, eta gauzak aldatzea ere bai aurrera begira.